Hiru dimentsioko partikula askea aztertuko dugu. Partikula askea dugunez, kasu honetan daukagu partikula aske horrek duen energia potentziala konstantea dugu eta inolako orokortasunik galdu gabe, esan dezakegu, egin dezakegu energia potentzial hori zero izatea. Eta zero bada, ordan da daukagun energia potentzialen banangarrien kasu trivialena, norabide guztietan energia potentziala zero izango dugulako. Eta, beraz, kasu honetan, garatu egin behar dugun ekuazio, denbora independentea Schrödingeren ekuazioa, ondorengoa dugu, ez? Hau, x-en ekarpena, gero dugu y-rekin lotutako ekarpena, eta argi dago, bakarrik geratzen zaigu, energia zinetikoa, eta energia zinetikoa beti banangarria dugu, eta hemen, aplika dezakegu, energia potentziala banangarriak ditugunean ateratako ondorio guztiak. Lehenengo eta behin, esan genuen bezala, kasu horretan, hau ateratzeko guk aplika dezakegu aldagai banangarrien metodoa, eta horrek esan edo gure uhin funtzioa 3 zatitan, hau, banatuko dugula alde batetik, x funtzioa x-en menpean izango duguna, gero izango dugu bider y funtzioa y-ren menpean eta z funtzioa z-ren menpean. Eta bakoitzak betetzen duen ekuazioa da dimentsio bakarreko dagokion Hamilton-Darren autofuntzioa betetzen duen ekuazioa. Hori da atera genuen ondorioa. Beraz, hau da garatu behar duguna. Hau da bakoitza da ekuazio bakoitza garatu behar dugu. Baina honen emaitzak ja badakigu zeintzuk diren. Ekuazio mentxe geratzen diren ekuazio bakoitzak badakigu zein den. Orduan, hau da y-rekin lotuta dagoena eta azkenik geratzen zaigu z-rekin lotuta dagoena. Orduan, azter dezagun kasu bakoitzean duguna. Dimentsio bakar batean egin genuen bezala, hemen e bat deituko dugu berdin h barra k x karratu zati bi m izendatuko dugu. Eta hori dela eta, hementxe daukagun kx izango dugu gure norabide horretan daukagun zenbaki kuantikoa. Beraz, x funtzioa izango dugun zenbaki kuantikoa kx dugu, izakez zenbaki kuantiko baino dugu aldagaia, jarraitua dugulako, eta ateratzen dana da e ber ikx bider x gehi e ber minus ikx x-en kombinazio lineala dugu. Hauek dira horren emaitzak. Gauza bera egiten badugu hemen, non kasu honetan e bi hori h barra, barkatu hemen karratuat, falta zait, h barra karratu k karratu zati bi m-ren berdina bezala izendatzen genuen, eta hemen ere, kasu honetan daukagun zenbaki kuantikoa, aldagai kuantikoa k dugu, eta daukagu e ber i k i bider i eta e ber minus i k i bider i-ren kombinazio lineala, eta azkenik gauza bera hirugarren honetan, kasu honetan ez da e2, ez da, hau da e3, eta aurrekoan bezala e3 hori h barra karratu kz karratu zati bi m bezala izendatzen badugu, hementxe dugu bi hauen arteko kombinazio lineala, eta orokorrean, beraz, hau dalata, gure 3 dimentsioko autofuntzioak ondorengo eran adieraz dezakegu. 3 dimentsioko autofuntzioak izango dugu kx, ki, eta kz zenbaki kuantikoak rmp izango ditugu, eta orokorrean izango dugu
X funtzioa, non X funtzioa hause dugun, gehi b eber minus ikx bider x, beste irekin lotutako ekarpena, eta zetarekin lotutako azkeneko ekarpena. Z gehi f eber minus ik z. Beraz, hau da, daukagun, kasu partikulan askiari dagokion autofuntzioen adierazpen orokorra. Beraz, hemetik k vektore bat geratzen zaigu, eta ikusten duzuenez, itxura ez da bat ere erraza, nahiko komplexua dugu, eta hori dela eta normalean, oinarri bezala, hementxe daukagun askatasuna hori kontutan hartuta, hartzen da hementxe dagoen kasuren bat. Hartzen da, B, D eta F horiek 0 direneko autofuntzioak. Eta normalean, hori da, hartzen ditugun Hamiltondaren autofuntzioak adierazpen hauek dituzte. Kasu honetan, hauek vektore bat osatzen dutenez, orduan gure zenbaki kuantikoa k hori izango dugu, eta geratzen zaiguna da halako hiru hauen arteko biderkadura geratzen zaigu. Baina hori da hementxe daukagun kasu partikular bat. Ze era horretan aukeratuta, hementxe izango genuken halako konstante bat, azken finean hiru hauen arteko biderkadura dana, baina hori berdin zaigu zein den konstante horren balioa, bider, jarriko dut alfa, ez dut erabiliko alfa, erabiliko dut beste izen bat konstante hori adierazteko, erabiliko dut adibidez A', bai? Goikoarekin ezberdintzeko. Eta, hementxe izango dugu, eber ikx, eber iki, eber ikz bider z. Oda berdin, A', konstante bat, eber ik biderkadura eskalarra R honetan adierazteko. Eta hauek, honen kasu partikularrak direnak, ikusten duzuenez, momentu linearen autofuntzio bezala hartzen ditugu. Baina, azpimarragarria da, baita dimentsu bakar batean gertatzen zitzaiguna, baina kasu honetan era komplexu batean, orokorrean, autofuntzioak ez dute zertan eta momentu linearen autofuntzioak izan. Hau ez den bezala, hau ez da orokorrean momentu linearen autofuntzioa. Holako forma ez duelako, esponentzial bat bakarra ez dalako agertzen, baizik eta hementxe ikusten duzuenez, nahasketak eta osagaien arteko, osagai diferenten arteko biderkadurak agertzen direlako. Beraz, orokorrean, ez du zertan eta partikula askiari dagokion autofuntzioa, ez du zertan eta momentu linearen autofuntzioa izan behar. Hori bai, kasu partikular bat erabilita, momentu linearen autofuntzioak badira partikula, bai betetzen dute partikula askiari dagokion Hamiltondaren autofuntzioen ezaugarriak. Hauek badira, beraz, partikula askiaren autofuntzioak. Bai? Ez dakite argi dagoen momentu linearen orokorrean partikula askiaren autofuntzioak ez dute zertan eta momentu linearen autofuntzioak izan behar, baina momentu linearen autofuntzioak badira partikula askiaren autofuntzioak. Ze hementxe daukagun, kasu orokorren, kasu partikular bat dugulako. Eta askoz errazagoa dugunez, oinarri honekin manejatzea baino, askotan gehienetan oinarri hauxe erabiltzen dugu partikula askiaren Hamiltondarren autofuntzioak bezala.